blogean idatzi duguna kontatuko dizuegu. Ni Patxi naiz eta izurdiari buruz hitz egingo dizuet. Izurdia mundu zabaleko itsasoan bizi da. Primera moldatzen da urepel eta sakonetan. Hantxe eskuratzen baitu harrapaki gehien. Ugaztuna izan arren arraina barik bezala ibiltzen da itsasoan. Hainongi kumeak uretan izaten baitu. 8 urte betetzen hasten dira. Ni Man naiz eta elefanteri buruz idatzi dut. Elefantea oso handia da eta ehiztariak kolmilloak kentzen dizkiote saltzeko. Afrikan eta Asian bizitzen dira eta 40 urte baino gehiago bizitzen dira. Ni Rocío naiz eta zaldiari buruz hitz egingo dizuet. Zaldia arra eta behorra emea ugaztuna da. 10 espezie daude. Zaldia izanaren garrantzi handia izan da. Ekonomian batez ere garraioan. Zaldia garraitzaile eta zamabere gisa erabili izan da. Naiz eta hainbat haragiturri garrantzitsua izan den Islandian esaten baterako Islandiar ponia bertako baldintzetan da, eta horregatik zaldi haragiaren inguruko ohitura handia dago. 20. menderarte zaldia armada ezberdinetan erabili izan da. Jaio berriko zaldiak 50 kilogramo pisatzen dute. Zaldi handiak 350 kilogramo pisatzen dute. Kaixo, ni Lucia naiz eta zerien buruz kontatuko dizuet. Begietak onenak katuarenak bezala txikitu zaizkio. Gauza geldiak ez ditu oso ondo ikusten, baina bestalde ez du arazorik gauez ikusteko. Usaimena ere oso garatua dauka. Salto egiten duenean postana erabiltzen du oreka mantentzeko, eta belarriak alde guztietara mugi ditzake. Zeine oso arinak entzun ditzake furutitik badatoz ere. Azeriak aharrauzi egiten duenean bere 52 hortzak ikusten zaizkio. Batez ere 4 letagin luze eta zorotzak azeri mota ezberdinak daude. Txakur, otzur, txakal eta kometu bezala kantiaren familiakoak dira. Denak ezagutzen dira lasterkariak onak direlako eta entzumen eta usainu fina dutelako. 4 azeri mota daude orokorrean. Azeri horia, fenek azeria, azeri artikoa eta azeri grisaria.